Aurten ere, zinemaldiko edozein sailetan mundu mailako estrenaldiak izan diren euskal filmen artean hautatu behar izan du euskal zinemaren Irizar saria emango duen epaimahaiak. Maider Oloiaga epaimahai burua daukagu gurekin. Gabon danori. Irizar sariko epaimahaikideok hau batez erabaki dugu aurten sariarekin batera aipamen berezia egitea. Giza eskubideen urraketa lazgarria eta sistematikoaren testigantza erakusteagatik ezinbesteko artxibo irudi lanaren bitartez epaimahaiaren aipamen berezia Amaia Merino eta Miguel Ángel Llamasen Non dago Mikel filmari ematen diogu. Eta orain saria, indarrean jarraitzen duen gatazka soziopolitiko batean belaunaldi ezberdinetako emakumezkoen arteko harremana konplexu eta berezia modu emankorrean txertatzen duelako, epaimahaiak Irizar saria David Pérez Sañudoren Ane filmari ematea erabaki du. David Pérez Sañudo zuzendariak jasoko du saria.